Zaldiari, zerrean gugan edo, kalderatxo batzuk edo presatu ditut. Kaldatez ere, gure izkate kokatzen dira edo, okilaren aurten agizue, literatur nobelizaria irabazi duela, eta pentsatu dira arraroa, ingoritzei duken, komiki hile batek, literatur nobelizaria irabaztea. Bizitura horretan edo, goera horretan edo eta zuen duan. Arraroa edo duke. Gero, zer ditzen diogun literatura, eta zer uste du daukada, literatura, gero komiki gintzak, literatura, geratzen garen artea, gintzen duguna, komiki gintzak, zer dut gara. Azken argitarapenak ikusita, Euskal Herrian gertatu diren, eman diren azken argitarapenak ikusita, egin dezakegun azken urtetan, aldebaldi batetaz, komiki gintzak aldebaldi batetaz, kontuan izan da, Barlak Izbeltza, Zebra Efektua, Museo Numa, Zerminito, Zagatamalda, Alor, izan duten, nolabiteko erantzun edo, soluzio bat. Gero nahi erantzan zeidan zalantza bat izaten da, ze gorritasun gertan. Eta hoen, ilustrazioa abiatuta, komiki gintza eta alarri grafikoa. Eta gero, ze funtzio betetzen duen, gaur egun komiki gintza, ze funtzio bete izan duen gurean, sortu zer gintzak kasu izan dugunetik, gaur arte eta gaur egun ze funtzio betetzen duen. Eta batez ere, hori da, komiki gintzaren, euskal komiki gintzaren historia kontatzen da. Horretako gonbidatu dugu, Jatzar Tomasa Gutierrez, Donostian jaio zen, 1997an, Euskal Filologia lizentziatua da. Eta Euskal Zerurrazlea dugu, zozen aldatu ematen anazten banez, Euskal Herriko Unibertsitatean eta Kompostelako Unibertsitatean doktorego ikasketak egin zituen, literaturan alorrean, gaur egun EHUko Euskal Filologia Zailan egin dudan, eta kritika literarioaren alorrean lan egin du, bereziki kritika feministaren ikuspegi. Aldizkarien eta egunkarietan kolaboratzen duen aritu da, Herria, Ibertzamin, Zenial, Egatz, Jakin, eta edo argitaletxearen argitaletxean eta argetin ere izan zen. Bestetik, Zareinak webgunearen sortzaileetakoa, eta horrekin bloga orain eten batean. Sareak segitzen dut, baina sareinak blog bezala hasi ginen sare bazan, sare digitalean egiteko asmoa ere bazan literatura eta feminismotik lan egitea, eta sare digitalean abiatu zena, bukatu du aurrez aurreko saioetan orduan sare digitala etenga eta aurrez aurrekoetara esan dezagun onerakoa. Baina bertan badago, eguenak ikusizak eta zareinak.neten hartu ezak. 2000 gara urtean, Arroeta Marko, hamarkadako narratiba berria literatur kritika liburua behartu zuen. Labairu ikastegiaren argitaratzen izan zen. 2002an, aldatu zuen, Marko Emintzoa, Arantxa Urretarik Bizkaiaren legegintzaren inguruko liburu. Ikerketa saiakera. Trisko Baskoia argitaletxea zen. Eta, gero ez dago egungo euskal nobelaren historiaren inguruko saiakera bat egin zenuen, Euskal Herriko Unibertsitateak eta gaur beste euskal komikeren historia, literario bat historia literario bat. Zer baino soñoana bai, non eskerrik asko natortzagatik, eta azkeneko nagiak elkarrekin gazkinduko ditugu.
Hasiko naiz pixka bat eta kokatzeko aurkeztu modura Euskal Komikiaren historia literario baterantz egiteko asmoa dut. Ordu betean gauza asko geratuko dira alde batera eta azkenean ibilbide bat izango da. Hasieran iruditzen zait Asier Serrano aipatu dituen galderak oso pertinenteak dira eta horiei erantzute alde eginduko naiz eta izango da nolabait ere sarrera egiteko modu bat. Aipatzen zuen Nobel saria jaso duela ez Botilanek eta komikigile baten eskutan ikusten dugun Nobel saria. Egia da, nik hori lortuko dut novela grafikoa izendapenarekin. Gaur egun, eta berak ere egin duen galderarekin. Novela grafikoa eta komikiaren arteko aldez asko hitz egin da, nire ikuspegitik eta hor ikuspegi asko eta asko daude, ez dago alderik. Adierazpide artistiko gisa, ez dago alderik, badago aldea bai funtzio simbolikoari begira eta batez ere merkatu ikuspegitik dago aldea. Ez novela grafikoa definitzeko hainbat bide hartu dira, batzuetan esaten da zerbait novela grafikoa dela bakarrik 40 hilabetik gorako komiki formatua delako, albuma ez delako, album formatu honetatik haratago doalako, eta beraz formatu honetan, liburu formatuan argitaratzen delako, kontsideratzen da novela grafikoa, beraz gara formatuari begirako zerbait, eta ez hainbeste barruan dagoen horri begirako aldea, Black Beltzak den komikiera izan daiteke oso beste komiki albunetan publikatzen den eta egiten den ilustrazioaren bidetik hartzen duen komikia, baina novela grafiko izendapena hartu du batez ere formatua, liburuaren formatua delako. Eztabaida handia sortu du komikia eta novela grafikoaren arteko alde honek, eta beste batzuen ikuspegitik novela grafikoa komikiaren barruko genero jakin bat da. Eta komikiaren barruko genero jakin bat da, batez ere batzutan liburu formatuari lotua dagoelako, eta beraz formatuak baldintzatzen du ere barruan egon daitekena. Luzera baldintzatzen du kolore mota batzuk agatu daitezkelako, beraz formatuak edukiontziak baldintzatzen du ere edukia, dagoan zentzu hortan komiki mota bat da, novela grafikoa, eta batez ere novela grafikoa erabil dute, eta hasierako asmo hori izan, literaturaren merkatuak komikia jartzeko. Oso berez diktiketa horren helburua zen, novela jarrita komikiari prestigio ematea. Beraz, bidortatik novela grafikoak gaur egun geroz eta zabalpen handiagoa duenez, eta gaina ez maus novela grafikoak berak egileak novela grafiko modura izendatzen duelako, maus novela grafikoak jaso zuen Pulitzer saria, ere. Orduan, zentzu hortan esan dezagun, posiblea dela agian urte batzuetara Nobel saria ere komikigile batek jasotzea. Batez ere novela grafikoaren etiketari esker, komikiak egin duelako bidea ere literaturarantz. Naiz eta literatura nire ez den. Baina literaturarantz edo literatura esparrurantz hurbildu den. Horri lotuta euskal literaturaren egoerari begira, eta ja jauzi egiteko gaurko gai da, azken urteotan egon ote den euskal komikian edatze bat, loraldi bat, eta bat, egia da gaur egun oso ikusgarria dela komikiaren edatze hori liburura egin duelako, batez ere liburura eta batez ere argitaletxe literarioetara egin duelako jauzi komikia, kultur argitaletxeetara eta bat. Horrekin esan nahi dudana da, 1977an jaio nintzen nik, eta 1977an jaio zen Sakirixut. Beraz, eta Sakirixutek egin du egunero, eskaini dugu komikia, Antxonologia garain eskutik, egun bat eta bestea ere. Gero Euskaldunon egunkaria eta berriara jauzi egin zuenean, astelehenak izan ez dik. Baina, esan dezagun 40 urtez izan dugula komiki zinta bat egunero egon dena. Beraz, euskal komikiaren inguruan hitz egiten badugu eta bere osasunaz hitz egiten badugu, gauza bada komikia liburuan eta beste gauza bada komikia prentxako genero modura. Prentxako genero modura nik uste dut oso osasuntxu dagoela euskal komikia. Ez bakarrik Sakirixut da adibide bat ikusteko ze garapen izan duen, baina ez bakarrik Sakirixut, ez bada ere, Zaniero egiten duna, inara Azpiazu Kaspik egiten duna kronikan, bertsolari aldizkarian ere egiten apostuta. Hainbat lekutan komikizenten inguruko apostu bat dago. Beraz, ibilbide honetan bere
aurkituko ditut ere argitalpen plataforma. Beraz, euskal komikiaz hitz egiterakoan ez dut bakarrik hitz egingo komiki liburuaz, eta egingo dut halako bilakaera bat ikusteko nola egin duen prentsatik aldizkarietara eta aldizkarietatik liburuetara jauzi komikia. Piskat, egia da liburuetan egin duela dolandia, baina egia prentsan euskal komikiak izan duela eta bat duela leku garrantzitsu bat. 5 urratxe egingo ditut gutxi gora bera kokatzeko, agian bidean ere gaurko gara. Lehenengo urratxe izango da euskal komikiaren historiografia ohartzen bai, egingo ditut, pixkat ibilbide horretan kokatzeko. Bigarren urratxe izango da komikia eta tradizioa, eta beraz aurrekarietatik, prentsako aurrekarietatik aldizkariak nola sortu ziren, eta hirugarren urratxa komiki modernoa prentsatik fanzinetara, eta laugarren urratxa fanzinetatik liburuetara. Pixkat hori delako euskal komikiak bere bilakaeran egin duen bidea. Beti egon da, denetarik egon da, ez da fanzineak desagertu zirenean segitu zuten fanzineak, baina egon dira ardoak eta egon dira joera nagusi batzuk. Eta azkenik, komikiaren esparruaren saretzea hori dela azkeneko urteetan garrantzitsuena hori dela, ez? Esparru hori saretu egin dela. Gako batzuk, aipatu dituan bezala, gako batzuk euskal komikiaren ibilbidea zaintzeko, bata da argitalpen plataformak, asko baldintzatzen du komiki edozein kulturatak. Komikiak duen bidea baldintzatu dago argitalpen plataformen arabera. Prentsan izan du bidea, ikusiko du nola hasi da, prentsan egin du bidea, baina ez du hainbeste talderik izan. Batetik argitaletxeek ere koloretako gauzak badago, gure argitaletxeen merkatua bat da, eta ezaugarri batzuk ditu, eta aukera batzuk ditu eta beste batzuk ez. Eta orduan, ilustrazioa argitaratu izan denean Euskal Herrian oso haur eta gaztei begirako ilustrazioa batez ere argitaratu izan da, eta hor komikiak izan du bidea, baina hortik aurrera bidea askoz gutxiago izan du. Azken urteotan, hori da, nire ikuspegia, azken urteetan gora egin du argitaletxeen apostuak, baina segurazki zerikusia du kultura digitalarekin. Alegia, kultura digitalak auzitan jartzen du, auzitan, baina oso gutxi ere, esaten dute, auzitan jartzen jarri duela nolabait liburua edukiontzi modura, eta argitaletxe gehienek, leku gehienetan, Euskal Herrian bakarrik, egin dute apostua liburu argitaratuko dugu, baina liburu formatuan argitaratzen dugun horrek izan behar du zerbait behar du, ekarri behar du zerbait bakarrik digitalean sortu daitekenak ez duena. Eta horregatik liburu artistikoek gora egin dute azkeneko urteetan. Zerbait kultura digitalaren inguruko auzi horrek ekarri du kultura gehienetan liburu artistikoek gora egitea. Liburua nolabait formatu artistiko gisa ulertzea. Eta hori ere ikusten da Euskal Herriko argitaletxeetan, ez? Txalapartak egin duen bidea, ez bakarrik komikian, beste esparru batzuetan, elkarrek eta badago bide hori. Argitalpen plataformek eta bere historiek baldintzatu dute euskal komikiaren historia. Beste ezaugarri bada kultura jasoaren eta herri kulturaren arteko harremanetan mugitzen dela komikia. Eta egia da, normalki sortzen dela ere oso hasierako komikia, Estatu Batuetan eta Frantzian sortzen den hasierako komiki hori, edapen handiena duen komiki hori, sortzen da masa kultura batetik. Eta masa kulturari begira eta herri kulturari begira. Euskal Herrian gertatu zaiguna da, masa kulturak beste bide edo herri kulturak beste bide batzuetatik jo duela. Jodu bertsolarizatik, jodu musikatik eta bat. Egia da, Asisko Dumenetak beti diola ez dugula industria handi bat gure burua zineman irudikatzeko. Badugula, gero ez da handiagoa. Baina, ez dugula baliabide askorik zinemaren esparruan industria handi bat sortzeko oraingoz, eta komikia izan daitekeela gure burua irudikatzeko biderik interesgarriena merkeagoa delako. Eta adibidez, Asisko Dumenetak beti aipatzen du hori. Baina egia da, gure kasuan, gure herri identitatea sortzeko beste bide batzuetatik izan dugula, nahiz eta batzuek aldarrikatu duten komikia hortarako. Eta gero beste ezaugarri oso garrantzitsua komikiarena da, beti sortzen dela diziplinartekotasunean eta transmediatasunean, transmediatasuna da leku batean sortzen den historio bat, beste batera egiten du jauzi eta bat. Komikiak bere hasieratik, zinemarekin izan ditu harreman handiak, eta telesaiekin izan ditu harreman handiak ditu gaur egun bideo jokoekin, eta bat. Zer gertatzen da,
Euskal Herriaren kasuan, bide guzti horiek hasiera batean, 80ko hamarkadan Euskal Zinemaren aldeko apostu bat egon zenean, hor ere apostu bat egon zen Euskal komikiaren alde. Tamasei garrenean nahi dan ez novela zinemara eraman zen, baina komiki bihurtu zen. Orduan, egon direnean, bi esparruen arteko lotura, egon da alako aurrerapen bat. Baina egia da, neurri batean, bideo-jokoen munduak ez du euskaraz bidaurik, beraz, adibidez, logika horretatik ezin da komikia garatu, eta gurean beste logika batzuetatik garatu da. Eta horren seinale da ez, adibidez, bertsolaritzak komikiarekin egin duen halako ezkontza. Azken urteotan, bai bertsolari aldizkarian, bai saioetan gerozta gehiago bertsoa eta marrazkiaren inguruko uztarketa eta bat. Ez zait iruditzen kasualidadea, ze bertsolaritzak ere bide hori hartu aurretik, batez ere gurean egon bada hildo bat komikiari lotua izan da musika. Komikietan, komiki asko jo dute musikara eta kantuak dira komiki bihurtu direnak. Hori da, joera nagusi bat gurean, beraz, guk ez dugu zinemaren eta komikiaren arteko zubirik egiteko aukerarik izan, edo bideo-joko eta komikien arteko zubi hori egiteko aukerarik izan, baina izan dugu musika, eta orain dago bertsolaritzak, eta bertsolaritzak egin du bide hori ez, horren emaitza da nork, Euskal komikiaren inguruko ohar batzuk emateko, komikia, esan bezala, irudia eta hitzaren arteko narrazioa da, beraz literaturarekin izan dezakeen lotura da narrazio tekniketan, biak narrazio direla, eta beraz alde hortatik badu harremana, eta gero hizkuntza adierazpide batzuk dituela, eta batzuetan literaturatik ere hurbil egon daitezkeena, edo ez, ze irudiarekin osagarritasun hori bilatu behar du. Gero, egiterakoan komikiaren historiak asko baldintzatzen du hartzen dugun irizpidea. Adibidez, Euskal Herrian batez ere komikia aztertzeko bi bide hartu dira. Bata da grafismoaren ikuspegitik, ikerketa grafiko eta egin duten ikuspegitik, eta beraz hizkuntzari ez diote garrantzirik eman. Alde hortatik, Euskal Herriko komikia aztertu dute, batez ere gaztelerazkoa eta euskerazkoa, frantsesezkoa ez den beste. Eta beste batzuek aldiz jo dute kazetaritzatik eta aztertu dute komikia, baina bakarrik prentsako komikia. Eta kasu horretan ere, hizkuntzari ez dioten beste garrantzirik eman, eta aztertu dituzte berdin, gaztelerazko komiki zintak edo euskerazkoa. Berriro ere kasu horretan, frantsesekoa eratu da alde batera. Beraz, ikusita Euskal Herriko komikia aztertzerakoan hori zela bide nagusiena, eta hizkuntzari gutxi erreparatu zaiola, hortik sortu zen gure kezka Euskal komikia den beste bide bat sortzeko behar. Erreparatzeari bakarrik norri batean euskera sortu zen horri, eta ikustea jakinda eragina duela. Sortzen diren beste hizkuntzetan sortzen diren komikiekin, baina ikustea euskeraz sortuen komikiak baduen bukate bat, edo ze logikari eratzen dion. Egia da, itzulpen gintzatik, begiatu zaioa hizkuntzari, eta batez ere Bego Montoriok egin duela lan hori, komiki itzultzaile den neurrian, idatzi izan ditu gogoeta, Euskal komikiak hizkuntzari buruz dituen hizkuntza erregistroen inguruan, adibidez Tumatxa, entrevista saio bat dena, komiki erregistroan jaiotakoa da, eta hainbat erregistro hizkuntzara ahozkora jauzi egin dutenak komikian abiaburu izan duten erregistroak dira. Beraz, gure asmoa da, guk bakarrik hemen hitz egingo dugu euskal komikiaz, euskarazko komikiaz, eta hor dituztu eta banatutako materialean batez ere da, izan ditzazuen referentzia bibliografiko batzuk, Euskal Herriko komikia zainbat lan egin dira, hor dituzue, interesa baduzue, eta Euskal komikiari begira badago bide bat oso interesgarria, Mikel Begoña komiki-gileak elikatzen duena, komikeri deitzen dena, komikeri gunean, baduzu ere banaturiko paperean, eta bakarrik hor ditzen du Euskal komikiaren inguruko informazioa. Oso informazio gaurkotua da, eta horretzen gabe izango dituzue, gaur egun atratzen den komikien berri, eta baita ere historia egiten du tarteka. Eta badago horretzen ere, Euskal komikiaren, eta bestela komik orokorrean komikiaren inguruko ekarpenak egiten dituena. Beraz, azkeneko urtetan sortu dira nolabait sare batzuk, eta sare horietan Euskal komikiaren inguruko diskurtso bat sortzeko beharra ikusi da, eta Euskal komikia bakarrik
corpus bezala, euskarazko komikia aztertzeko ahalegin zeinbait egin dira. Bide horretatik, hori esan da, hasiko naiz pixka panorama orokor bat eskaintzen, euskarazko komikia noiz argitaratu zen lehenengo aldiz, bat, komiki, pentsatzen dute ezaguna izango duzuela, komikia, nire generoaren hasiera kokatzen da, komikia prentxako komikia, 1885 Estatu Batuetan, baina komikia, narrazioak eta hitzak bat egin aurretik, egon ziren aurrekariak, komikiranzko, gero albidetu zutenak komikiranzko joera hori. Eta aurrekari horiek dira beti umore grafikoa aldizkarietan, 19. mende bukaerako aldizkarietan, agertzen zen irudi bat eta txiste bat. Hori izan umore grafikoaren hasiera. Eta gero denborarekin umore grafiko hori bihurtuko da komiki. Ez hasieran oso elkarren osagarrien ziren irudia eta txisteak, jungo dira pixkanak uztartuz komikia sortu arte. Eta gure artean hor, Vitoriano Iraola, ez gainera gizartearekin loturiko kultur eragile izan zenak, Vitoriano Iraola egin zuen lan handia grafista ere izan zelako, eta ikusiko dugu ibilbide honetan, literaturan ibili den jende asko ibili dela komikia sustatzen. Bai eragile modura, edo baita gidoigile, edo baita irudigile modura ere. Eta Vitoriano Iraola Turtun, El Aurresku eta San Sebastian komiko deiturikoetan hainbat txiste grafiko argitaratu zituen, garai hartako aldizkari hauek ziren gehienak elebitunak oraindik bakarrik euskara hutsean sortutako prentsa, oraindik ez zuen hainbesteko biderik izan, eta egiten zutena zen euskara sartzen zituzten testu motak oso testu mota jakinak ziren, oraindik jendea alfabetatu gabe zegoelako eta bar. Orduan, zentzortan txisteek euskaraz egin zuten bide xente, literatur ipuinek ere bidea egin zuten modura. Eta garai hartan, ez baserritarra deituriko aldizkariak argitaratu zituen berak hainbat txiste grafiko, hor baserritarra izenburuak adierazten duen moduan, txiste kasu hortan ez, baserritarren inguruko eta baserritarren puntu ikuskeraz hitz egiten zuen aldizkaria zen neurrian, kasu hortan egiten zuena beti da hiria eta baserriaren arteko talka horretan eraikitzen zuen umorea ez. Horrekazue, zerren atera da, bai jauna, aspaldi, ordu erdi bat pasia, karatxez, beraz, zuk uste dezu enezakela rapatu, horri ikusten da lehenengo aldiz zerrenak, ez, zerrena Euskal Herrira iritsiko da lehenengo aldiz, eta esan hiriaren eta baserri edo nekazari giroaren arteko talka hori. Eta umorea hortik jotzen zuen. Ondoren lehen komiki zinta, ez kasu hortan ja komiki zinta modura ulertuta hainbat ez bakarrik irudi bat eta txistea, ez bada hainbat irudi eta hainbat testu, Vitoriano Iraolak ere egin zuen, onkosmeretzat deiturikoa, berriro ere ez, baserritarran eta kasu honetan ere nekazaritzat ziartzen zuten aldizkaria zenez, nekazarientzako egindako umore grafikoa zen. Hortik aurrera, nola hartuko du indarrak komikiaren inguruko, eta grafismoaren inguruko lan horrek, kontuan hartu behar da hasieran ez, 20. mende hasieran euskal kulturaren esparruan mugitzen zen jende asko, kontuan hartuta India, baserriaren artean, zegoen diskurtsiboki, zegoen lehia hortan, hasiera batean grafismoaren aldeko joera handirik etzen egon. Grafismoa eta kontsideratzen zelako kultura industrialaren adierazpide bat. Eta nolabait, nekazal giroan eta mendia aldean irudikatzen zenez euskal identitate ideala, nahiz eta ez erreala, ez beraietako asko lan egiten zuten idean, nolabait ez zuten grafismoaren alde gehiegi egin eta kultura hori norri batean, hasiera batean ez zuten hartu. Baina gero berehala konturatu ziren hori bazela adierazpide oso on bat zabaltzeko eta prentsarak hartzeko eta bat. Eta orduan hasi ziren beraien aldizkarietan eta beraien prentsan nolabait promozionatzen halako lanak. Eta kasu hortan ezko deia Bilbon argitaraturiko aldizkari hortan, Euskal Alderdi Jeltzalearen aldizkarian, sortu zuten Teles eta Nikoren historioak deituriko lehen euskal bineta, kasu hortan ziren pertsonaia finko batzuk, errepikatu egiten zirenak, eta gazteentzako ez, kasu hortan ja, komikia zuen helburua zen, hau eta gazteentzat
sorturiko komikia zela, beraz, 20 hamarkada hartan sortuko dira ere lehenengo ikastolak, eta badu, harremana izango du komikia sortzea alfabetatzearekin eta euskaraz irakurtzeko joera horrekin, baina gainera ere izango du beste helburu bat, helburu hori izango da euskal identitatearekin den inguruko ikuspegi bat garatzea. Azkenan interestaniko dira pospolinia bat eta mutiko bat, ala jantzita daudenak, eta badu ere identitate horrekin harremana. Eta esan bezala, lehen eta honetan sortuko dira lehenengo aldiz, berez komikiari berezkoa zaizkion hainbat ezaugarri, ez? Aforoak erabiltzearen egiteko, kode zinetikoak direla ez mugimendua adierazten duten ezaugarri guztiak, onomatopeia, ez txapeta bat grafiko ikusten direnak, edo metafora bisualak, ez, bilara erabiltza ideia esateko, edo garezurra haserrea adierazteko, eta bat, ez? Horiek, lehenengo aldiz, 1918ko aldizkari horretan agindu ziren. Eta ondoren, batez ere egon bazen aldizkari bat lan handia egin zuena komikian, aldizkari hori izan zen Argia aldizkaria, baina izan zen lehenengotarikoa bide horretatik eta bide horretan sutsu lan egin zuena, ez ditudik kasualitatea, zeruko argia zen orduan, gero argia bilakatu zena 1920ko hamarkadan, beraz, gaurko argiaren aurrekari dugu. Ez dirudi kasualitatea, hor badago kultura bat, ez? Kultura digitalera ondoen egokitu den aldizkarietako bat argia da, edo lehenago. Nahi dut gero bestek ere ez, baina nolabait aurre hartu zionak kultura digitalari ere argia izan zen. Garai horretan nolabait ere kultura grafiko horri aurre hartu zion Euskal Prensan aurre hartu zion lehenengo aldizkaria izan zen argia eta hainbat lan egin zuen eta bereziki jorratu zuen alderdi hori. Gainera garai horretan ere, bizitaritzaren estetika deiturikoan garatuko da, hainbat esparrutan, musikan, arkitekturan, pinturan eta bat, eta grafismoan ere. Eta arekin bat egingo da, nolabait, Euskal Herriaren identitate grafikoa sortzeko. Hor ere, gaur egun ezagutzen ditugun letrakeran, Euskal letrakeran dena, eta bat, hor sortuko da, nolabait, Euskal estetikoa bat, grafismoari ere lotua. Hor egin zuen lan handia, egin zuen karikaturetan, karteletan eta hainbat lanetan. Zuentzako pentsatzen du Xabier Txoren irudia, liburu, hor lehiatak azue esak López Mendizabalen karikatura, txikik egin da. Eta Xabier Txoren portada egin zuen Jon Zabalo txikik. Beraz, garai hartan ez, aurrekari bat izan zen Jon Zabalo grafistak, lan handia egin zuelako, bai azalak egiten, bai karikaturak egiten, baina baita komikia lantzen ere. Gerora, komikigile gehienek nolabait aitortu diote aurrekari izate hori eta lan hori egitea, ez adibidez, nor komikian Patxi Gallego Xabier Txo irudikatzen du, eta bat, ez. Orduan, badago lotura bat ere, eta aurrekari modura kontsideratzen dute komikigile asko. Eta, bueno, hor daukazu ez, nolabait ere, identitate grafikoaren ikuspegitik ere aurpegi eran eta lakoetan nola egiten da garai hartako ikuspegitik ere euskalduna irudikatzeko, eta gero ere berriro ere badago aurren ez modernitate eta tradizioaren arteko talka hori ez. Hori da argian argitaratu zen komiki bat ez. Aibian gabiltzanean isirik egote bazerate de balde. Hitzik egin ezkero, dandik eta inkateko txikilena. 50 peseta. Lurreratu diranean. Horein itzegin aldeik, orain bai, nahi ez du guztia. Arranea. Airean egintzala, Joseba Muturrez aurrera erori da. Arako, piskat ikusteko giloa zein zan eta zeintu ziren dugu komiki horiek. Eta gil hortan ere bai argian argitaratu zuen, baina baita agere aldizkarian, agere izan emakumentzako aldizkari katoliko bat, hor ere publikatu zuen Ignacia Zabalo, Nornai ezizenarekin, eta berak ere txisteak eta karikaturak egiten zituen, eta kasu honetan ezagutzen dugun leheneko emakume grafista baita ere Ignacia Zabalo. Bien kasuan, 36ko gerraren ondorioz aldekin bat izan zuten, eta horreten zuten bere ibilbidea, eta horregatik gerora zuten lan askoz gehiago egin. Eta kasu honetan ez, aizu Maxima, arraia freskoa ez dago. Arraiek itzakirik ez dauka, izotzatzea zegoen, eta izotza egon gozan bero xamarrak.
Eta hemen ja, agertzen diren Ignacio Baloren txisteak badaude sarean, jartzen baduzue. Txisteak ezagutzen baditu, txistetara jotzen badugu, kontratzen dira etxegiroko txisteak direla, eta bat, ez? Nolabait espazioak eta aldatu egiten direla. Eta, bueno, gero grafikoki ikaragarri eder bada. Ez grafikoki egiten zuten ekarpena oso berikara. Gero lehen komiki horria euskon agertuko da, berriro ere, nolabait euskaldun diretzarearen girotan, eta lagoasetak sustatu zuen, ez? Berriro ikusten dugu kulturgile bat, eta kulturgile horrek sustatzen duela komikia. Zeru Maiuk izango da pertsonaia nagusia, eta da berriro ere baserritar bat hirian. Orduan, ohartzen gara, segituko duela logika batek garraiatzen eraketa komikiak funtziorik betetzeko ahalegina egingo duela. Eta pixkat aldizkarietan, halako ekarpenak egin ondoren, batean egin zuen sortu ziren hainbat komiki aldizkari. Eta komiki aldizkari guzti horien ezaugarria izan zen antzekoa. Haur eta gazteentzako komikiak ziren, lotuta irakaskuntza materialik ez zegoen garai batean, irakaskuntza materiala sortza aldera, gehienak ziren zuten helburu alfabetizatzea eta euskalduntzea, eta gero horietako gehienek itzulpena zuten batez ere lanak sortzeko lehenengo bitarteko. Ez ziren jatorrizko lanak, ez baziren beste lurralde batzuetan arrakasta izan zuten komikien itzulpena. Lehenengo izan zen txistun, 1927 urtean, Argiara astekariari begira, baina komikia aldizkari zena. Bigarrena izan zen Pospolin aldizkaria, 25-26 buelta hortan, Isa López Mendizabalen sortua, beraz ikusten dugu irakaskuntza materiala, ez Xabiertxo sortu zuelako López Mendizabalek, irakaskuntza materiala eta komikiaren arteko lotura hori Argiaren garai hartan, eta itzulpenak izan ziren nagusi, baina bertako lan batzuk ere sartu zituzten. Eta bertako lan horiek izan ziren euskal historiaren gertakariak landu zituztenak, Aurreaga, Ferrando Mezquetarra, Loiolakoa, pertsonaiak ere, eta beraz, helburu didaktiko hori ere bazuten. Bertako sormena sartzen zenean, helburua zen, bertako historia garatzea, bertako pertsonaien berri ematea, eta beraz hor egin zuen bide. Panfil, 70ko markadan, etenaren ondoren, 36ko gerrako etenaren ondoren, sortuko dira aldizkari berriak, bide beretik eta logika beraren barruan, zerko herriak Panfinek bultzatu zuen, eta berriro ere itzulpenak izan ziren, ondoren sortu zen Kili, diaro izan zituenak, baina komikiari lotuago gontzan bigarren aroa, 1997-2003 arte, kasu hortan ikusten duzue pertsonaia berriro ere Kili pertsonaia zen ume bat, berriro ere jazkeran eta bat badako osagai horiek, ez? 20ko markadatik nolabait komiki izan pertsonaiak irudikatzeko sortzen ziren esagai horiek, helburua euskalduntzea eta kontzientzia zabaltzea zen, baina kasu honetan ez zen bakarrik alfabetatzea, izan kontzientzia, herri kontzientzia sortzea zen, ez da, ezagutu baduzue, baina ez zen Bizkai aldean zabaldu zen gehiago, eta Bizkaieraz egiten zen, nahiz eta gero laguntaraz batzuk argitaratu, baina batez ere kontzientzia eraikitzeko bide bat zen. Eta sorkuntzari ez dioten garrantzirik eman, itzulpenak izan ziren nagusi, eta izan zuen aldaketa da, Kili hitz egiten ziela aurrei. Ez bazegoen pertsonaia nagusi bat, Kili deiturikoa, eta aurrei hitz egiten ziren. Eta, Kili funtzio izan zen, gerora, hainbat aurreta gazten, aurren kasuan, beste hainbat ekimenek izan dutena aurrak bilutzea eta bat. Egin zituzten jaiak, eta 3.000 hor elkartzea lortu zuten frankismo garaian. Beraz, helburua zen aldizkaria, baina helburua zen ere aurre euskaldunen topa leku bat izatea. Gaur egun ere, zirrien lagunak badu irria aldizkaria, baina aldizkari hori ez, komiki hori ere bada beste sare baten barruak kokatzen dena antzekoa kimiki. Beraz, aurretaki hauetan ikusten duguna da, ezaugarri antzekoak dituela komikiak 70ko markadara arte. Helburu didaktikoa zutela komiki gehienek, abertzaletasunaren ideia zabaltzea, euskalduntzea egun garai hartan, eta euskalduntzea helburu zutenak, haur eta gazteentzat sortutako komikia zen, eta itzulpenak egitea lehenesten zela. Eta horrek ikaragarri baldintzatuko du euskal komikiaren inguruan izan dugun ikuspegia gaur egunera arte. Ez askotan, nik galdetzen duanean zer da komikia, askotan jendeak gure Frantziako kulturak gertatzen ez den moduan, gurean haur eta gazteei lotzen da,
historia, mitologia edo halako gaiekin lotzen da, eta beraz, gure tradizioak ere baldintzatzen du ikuspegi hori. Gero, tradizio horretak, nolabait haur eta gazteentzako tradizioan eta aldizkarietan egon zen proiektu bat asko ez dagoena, Iturbetz sekulako eragina izan duena. Eragina esan dut zergatik, batetik Erein Argitaletxea sortu zuen eta beraz ikuspegi literario bioganean artistikoago batetik hartu zuen komikia sustatzearen lana, ja ez zara helburua alfabetatzea. Ez zegoen komikia zerbaiten zerbitzura eta beraz zerbitzura egote horrek baldintzatzen zuen sorkuntza, ez bazan sorkuntza garrantzitsua da eta sormenean ez gure sormenak du lehentasuna eta sormena eta ikuspegi artistikoa zabaltzea dugu helburu. Kasu horretan, bertako marrazkilari eta idazleentzako gune bat izan zen. Eta hainbatentzako ilustratzaile eta komikigile askorentzat profesionalizateko modu bakarrenetariko izan zen Iturbetz, beraz lan hori ere egin zuen. Gero, Euskal Irakurlea hortu zuen komikira. Baina egia da, gehiago aurrentzako gehiago zan gazteentzako baino. Halako ekimenak egon dira ere, Xirrista Kometa, eta nanai, itxipirenak merkatu ikuspegi batetik ez zirelako bidera garri, eta azkenengoa Xabiroi, 2005 urtean argitaratu zuena, ikastolen elkarteak sustatzen duen proiektua, Xabiroi, segitzen du Iturbeltzen bidetik, baina badu aldaketa handi bat. Gazte duen begira dagoela gehiago aurrei baino, ez da egin du aldaketa hori hartzaile posibleetan. Ondoren, helduei begira, egintzen lehenengo ekimen horrela jarraikotasun batekin eta irakurtasun batekin izan zen Abekomik proiektua, baina hartzen zarete atzeko logikari erantzuten diola. Aberen eskutik egindako proiektu bat izan zen, euskalduntzea helburu zuena, helduen euskalduntzea, baina eta alde horretatik hiztegia eta guzti, komiki guztiek zuten hiztegia, komikiaren lehenengo horrian esaten zen lehenengo urratxerako, bigarren urratxerako, beraz komikiaren formatuan nolabait bazegoen helburu hori, baina gero egia da lehiaketa bitartez proposatzen zituztela komikigileek lanak, eta beraz aukera on bat izan zela ilustratzailek eta komikigileek bere lana egiteko. Baina ez zuen arrakasta handirik izan, azkenean dugu jakin batean eratzen zela. Orduan ez zuen arrakasta handirik izan. Piskat komiki aldizkariak eta euskalduntza helburu zuten proiektuak alde batera utzita, komiki prentxara joan da, 70ko hamarkadan hartuko du indarra batez ere berriro komiki prentxak, eguneroko euskarazko prentxa, badakigu guztio, sortu zela 1980ean euskaldunon egunkariekin batera, baina lehenago aldizkarietan komiki zintak argitaratu ziren. Hor berriro lez, zerukarriak egingo du apostu handi bat eta anaitasuna aldizkariak ere, eta atera zituzten komiki gehigarriak eta nolabait egon zen gainera 70ko hamarkada horretan diskurtso oso bat euskal komikiaren inguruan. Diskurtso oso bat eta hor partatu zuten bai Antxon Lolariaga, bai komikigile, bai Zion Zabaletak, komikigile beraiek, baina baita ere literaturgile, bai Joseba Sarrinaldiak eta beste hainbestek eta kulturgile, Makosa Muñozek eta bat, garai hartan aldarrikatu zuten haur eta gazteentzat etzen komiki bat. Eta abanguardiari loturiko komiki bat. Nolabait, Europan bidea ere egin zuelako komikiak abanguardiaren bidetik. Eta beraz, anaitasunan eta azteruko argian, betiko gai horietaz gai, historikoak eta abenturak, sortuko dira abanguardiari loturiko hainbat komiki. Eta horrek ekarriko du helduentzako komiki bat egitearena ez bakarrik haur eta gazteentzat. Eta gero esan dugun bezala, komiki zintetan garrantzitsua izan zen, egin sortu zenean, elegituna zen, etzan euskarazko prentsa, baina bazuen euskarazko komiki zinta egunero argitaratzen zuena. Orduan, esan dugu, Sakilixut, baina horren batera asko eta asko. Sakilixutek izan du eragin handia, esan dudan bezala, 40 urtez aditu delako, 40 urtez eskaini dizkigulako zintak, baina gainera eragin handia izan du Sakilixutek, pertsonaia ezagutuko duzuen, pentsatzen dutez, Zakila Zurut hortatik sortzen da. Sakilixuten ezaugarria da, batetik zahartu den pertsonaia bat da. Komiki zintetan hori ez dago dugua, mapalda ez azartzen. 40 urtez aritu bizirik dago, baina orokorrean komiki zintetan pertsonaiak ez du bilakaerarik, ez? Guretzako da oso interesgarria, eta
norbaitek aztertu beharrekoa da Zakilixut. Eta Marizikin ez, Zakilixutekin batera orain ateratzen dena, ez bere garaian ere eginen sortu zena, bi pertsonaia horiek zartu egiten dira. Ez egilearekin batera, ez zartu egiten dira. Adibidez hori bada, ezaugarri bat komiki zinta horrena. Baina horrekin batera beste ezaugarri bat da, Zakilixutek betik asko jolas egin duela horregatik batzuentzat ere izan daiteke zaila. Ez, diziplinarteko tasunarekin. Eta baita ere, komikiak berezkoak dituen narraziorako osagaiekin. Nolabait, komikiari buruz hitz egiten du komikia, ez, eta komikia deitzen den hori. Adibidez, kasu honetan, ez, hasiera-hasierako komiki batean ikusten da nola pertsonaia dagoen kartzelaratua binetan, eta hori den bere espazioa, ez, eta dagoen hor, eta gainera geroz eta izki gehiago pertsonaiari, ez, badago gogeta bat horren inguruan. Beranduago ere ez, jazartu dago ez, aldatu da ere itxuraz Zakilixut, eta esaten dio, txikito, edatki asko bizia izkin nire kontura, ez, egileari egiten dio referentzia eta orduan, badago kasu hortan, Zakilixutek ere lortu zuena da, komikiaren kontatzeko moduen gogoeta bat ere badago. Beraz ez da, normalean komiki zinta direnak prentsakoak, lehenengo golpean lortzekoak dira, eta beraz esan dezagun sinpleagoak izan da dute, hori da buru, Zakilixutek ez du bideo. Zakilixutek ez du lehenengo golpean ulertzeko ahalegin hori, eta batzuetan, bieno hiru aldiz, saiatu hartzera eta batzuetan zerbaitek ies egin. Baina horre egin du ekarpen bat, irakurleak ere trebatu dituelako komikiaren inguruko beste kode batzuetara. Eta esan dagoa, komiki zentak gaur egun prentsan oso bideoikoa da, gaur sortzik ere irritzia horria du, bertsolari aldizkariak, irabira erakusketa eta horrela egingo du. 80ko hamarkadan, 70ko hamarkadan bukaeran, 80ko hamarkadan ez kontrakulturaren bidetik, underground kulturaren bidetik, sortuko dira gaztetxeak, une autogestionatuak eta horrekin batera sortuko dira fanzineak. Eta fanzineen gai nagusietariko bat izango da musika eta musikarekin batera komikia. Oso lotutak egongo dira garai hartan komikia eta musika. Eta lotuta dago 80ko hamarkadako giroarekin, ez, fanzineak ere kultura horri egiten diolako referentzia, autoeditatua, taldeak eginda, eta talde batek bere kabuz egin dezakeen argitapen bat. Hor egon zen, fanzine elebidun bat, Euskadi Sirus deitzen zena, gaztelera zehatzen zuena, baina bazuen euskara sorturiko horri bat zintza deitzen zena, Antxo Nolariagarena, eta zintza, bazan euskaraz alfabetatzeko metodoi griseka egiten ziren, ez? Mintza beharren zan zintza. Eta, parre asko egiteko da, baina sartzen da ere, justu komikiaren tradizioarekin. Komikiaren tradizioak erabiltzen du komikia euskara ikasteko, berak egin zuen komiki horri batean, euskara ikasteko metodoiekin, horietaz ere parre egiten zuen. Fanzinetan, ala ere, Euskadi Sirus izan zuen bere eragina, baina batez ere Nafargetek izan zuen eragina, 1988an sortu zena eta 10 urtez zabaldu zena, Nafarroan sortu zen, euskararen legea ezarri ondoren, ez, salatzeko bereizketa esparrukata bat, hor hasiera batean Asesor eta Batxo Bartek sortu zuten eta sustatu zuten, gaur egun ere komikintzan referentetariko batzuk, eta ikuspegi kritikoa zuten eta ironikoa. Horre ere, Nafargeiten ezaugarri nagusietariko bat da, emakume asko hartu zutela parte, garai hartako beste fanzine batzuekin konparatuz, gaztelerazko fanzineekin konparatuz. Emakume asko hartu zuten parte, eta gaur egun Irene Borba, edo beste hainbesteek, Amaia Ballesteros, gaur egun komikia lan egiten duten askok horra biatu zuten idea. Eta Nafargeiten estetika, gogoan baduzu ez, kolonialismoaren eta imperialismoaren kritika egiten zuen aldizkari bat zen, eta Nafargeitarekin lotura hori eginez, diskurtso guztia pixkat eta estetika batez ere ikuspegi hartatik egiten zuten, ez Nafarroa Nafargeite horri begira. Herri fanzineak asko egon ziren 80ko hamarkadan, hor batzu baino ez ditu jarri, hainbat herritan egon ziren garai hartan, egon zen ere Ondarroan Luter kolektiboak gaur egun arte irauten duen kolektiboa da, Luter kolektiboa, komikigintzan aritu dena, Globoa fanzinea ere atera
eratzen zuena, ateratzen duena. Esan ezagun, 80ko hamarkadatik bizirik dagoen kolektibo bakarra Luther kolektiboa da, Ondarrukoa, eta euskal komikian erakusketa asko egin dituena, baina hortzen zarete 80ko hamarkadaren erdian badagoela geldialdi bat, eta 2010tik aurrera sortuko direla fanzineak. Gaur egun hori ere gertatu da, kultura digitalaren ikuspegitik hasieran halako fanzinetara ekar zitekeena blogetara eraman zen, baina bapatean orain badago berriro ere papererako joera bat, ez? Eta badaude hainbat kolektibo erabaki dutena esku horien bitartez, fanzinen bitartez, beraien ekarpena egiteak ez bakarrik sarean. Eta, zapla debagoienakoa hori da ez, gazte batzuek egindakoa, eta gero sarearen ikuspegitik ere egin ekarpenik, eta H28 aldizkari sare kirikoak pentsatzen dute ezagutuko duzuela, sortu zen Charlie Hebdoren aurkako erasoaren ondoren, hilaren 28an gertatu zelako, hilaren 28an gaur jaso dugu, arpide duen egitek ezkete, eta jasotzen duzue, gaur hilabete honetako aldizkaria bidali dute, hor egin zuten gogoeta batez, Charlie Hebdoren inguruko erasoaren ondoren, ekartu ziren hainbat mai ingurutan komikigile batzuk eta hartu ziren garai batean aldizkari satiriko ugari zeudela Euskal Herrian eta gaur egun ez zegoela bat ere. Eta orduan erabaki zuten elkartzea eta satira politiko eta kulturala egiten zuen proiektu bat egitea. Komikile asko dago, gehiena daude hor, izan da ere komikiagileak saretzeko gune bat. Dani Fano, Xabi Iroi proiektuaren koordinatzailea, Sisko Guneta, Ainara Azpiazu Azpi, Unai Gaztelumendi, Esprai, Patxu Arte, Aldu Carrera, Irene Borda, eta hainbat daude horrez. Hau da, Unai Turriagak egindakoa hilabete honetakoan, eta beti egiten dutena da oso berriak diren gaien inguruko kritika, ez da askotan, Sarri Mandiaren irudiaren ingurukoa, eta beste gabe egiten jolasa da, Sarriren poesia patologikoa da, eta berak esan dut, irudi zaharra, irudi berria, hori ere paradoxa egiten horrekin ez, eta hainbat estetika daude horre ere Irene Bordarena ez, Photoshopekin ederturik. Eta orduan oso proiektu interesgarria da, estetika mota asko agertzen direlako, gaurko gaien inguruko kritika ere egiten dutelako. Eta hori esan da norai badago fanzinen loraldi bat orain ere, baina batez ere badago liburuen loraldi bat. Liburu mota asko eta asko daude, lehenengo liburua euskal kulturan fidatu zana izan zen komikizinten bilduma egitea. Liburu egiteko modu bat da, komikizintak, Zaldi Eroren komikizintak liburu dirutza, eta hautaketa bat liburu egitea. Zakire xutenak egin ziren, eta baita ere Zaldi Erorenak, eta bestenak, eta baduztue zerrenda hemen, Beste bide bat liburuarena izan da komiki albuma, eta esan bezala hor batez ere mitologia, Euskal historia eta Euskal Herriko ohiturak izan dira oso gai jorratuak aurreta gaztei begira, eta gau gazte jotlagai, eta beste hainbat ezagunak egiten zaizkigunak. Eta gero, albumak eta bildumaz, eta beste aldizkako prentxan argitaraturiko lanen bildumez gain, gero bereiztuko ditugu liburuak editatzeko modu ezberdinak. Bide bat da komiki liburuak eta autoedizioa. Autoedizioaren bidean hartzen duen komikiak bere helburua da nolabai bere lana nahi duen bezala ateratzea, nahi duen kolorekin, nahi duen formatuan, eta horrek egia da autoedizioak baldintzatzen duena da komikizalen sarera bakarrik egiten duela gauzi liburuak. Komikizalen sarean mugitzen delako. Luther kolektibak bide hori egin du, aspalditik, hor dituzue liburu batzuk, eta azken urteetan badago joera hori ere nolabait berpiztu da. Ipar Euskal Herria Marko Emenik Azpiteria komiki atera du, oso interesgarria, lortzeko oso zaila, autoedizioa baina oso interesgarria, egia da Ipare Baionako elkarren erraz lortuko duzuela, Mikel Begoñak ere ez matxikatxako udalen inguruan berunezko itxasoa atera zuen, Javier Euskarret, eta bide hortatik ere Lakis Beltza, horrein moduza, Ezpanok eta Portal Deretek egitako proiektua. Orduan, ikusten dugu, bide horrek ere egin duela, egia da, azken horren aldea da, beste kasu guztietan dira komikizaleak autoedizioaren alde egiten dutena,
eta komikiaren esparruan bere lanak zabaltzeko helburua dutela. Azken honen helburua da, dutela hori hartzuna berez, Fermin Muguruzak izan dezakeen sareari esker zabalduko da berez proiektua, beraz, autoedizioak ematen dion aukera da, zu proiektua askatasunan eduzun bezala lan egiteko. Horretarako bide ematen dio eta orduan badakizu bidea ere, arkaizkan bidea izan da ere, bidea ere zabalduko dela musika esparrura, literatura esparrura eta ez ilustrazioaren esparrura bakarrik. Beste bide bat esan bezala, komiki liburuak eta argitaletxe literarioak, eta hor oso garrantzitsua izan zen argitaletxe literarioen kasuan duela gutxi hartu dute komikia argitaratzeko lan hori edo osamen hori. Patxi Gallegok publikatu zuen 2004an Pospolinien Lurrina, Kololoak Pospolinien Lurrina komikia eta ezagutuko zuen, bere momentuan izan zuen erapen handia, hainbesteko erapena izan zuen, pertsonaia elkarrezketatzen zuten. Pertsonaia elkarrezketatzen zuten irratian, pertsonaia elkarrezketatzen zuten aldizkarietan ez egitea, ezik eta Sabineitor. Orduan bere momentuan izan zuen arrakasta handia. Eta nire ustez mugarri bat izan zen, batez ere argitaletxe literarioek ere ikusi zutelako komiki batek izan zezakela zabaldutea. Eta beraz, izan zitekela beraiek ere babestu zezaketen bide bat. Kasu honetan da, Sabineitor ez, pertsonaia superheroi euskaldun bat, Sabino Arana eta Aitor Xaurren bidetik, Sabineitor hori jolas eginez, eta badu txapela metalikoan, laburuan, ez eta zakila lente, eta ez da, oso bai egiten du pixkat horri begira eta trilogia bat izan da, eta arrakasta izan duena. Eta izan zen mugarri, esan dakoa, edaten horrek, zuelako argitaletxe literarioetan lan gehiago dutea. Eta harri zuen ere antzerkia, ez antzerkia egin zuten, bere arrakastaren ondoren, antzerkira eraman zuten ere komikia. Beraz, ikusten dugu naiz, komiki historiak aldatzea hainbat formatuta. Beste argitaletxe literarioek ere ordutik segitu zuten, eta Edoi Etxartek eta Lain Urrutiak IES ederra lan argitaratu zuten, ikusten duzu beste estetika mota oso ezberdinetik. Beraz, argitaletxe literarioek apostu egiten dutenean estetikak ere nolabait ugaritu egiten dira, gehiagoa delako ez ordura arte ohikoak ziren estetikak agertzea, gehiago biderkatzen dira, eta sortan hiperrealismotik eta argazkiaren estetikatik urbilago dagoen komikia da. Hemen, IES ederrak egiten duen jolasa da kronia bat. Demagun, Espainiak galdu izana independentzia gerra Frantziarekin. Eta Euskal Herria, Frantziaren barruan, lortu du errepublika aske bat izatea. Eta egiten duelako jolas bat, beste gizarte posile batera kokatzen dut. Bide hori hartzen du, herrien konkista eta maitasunaren konkistari buruzko gogoeta bat egiteko. Eta azkeneko argitaletxeak lan handia egin duen abidontan izan da txalaparta, lan handia egin du batetik hasiera batean itzulpenak, ez lehenengo bidea egin zuen izan zen itzulpenak argitaratzekoak, ez? Adibidez, munduko baldari txarrena, Astiberrik gazteleraz argitaratu zuen, Astiberri 2001an sortutako komiki argitaletxe bada, Euskal Herria kokatuta dagoena, Espainiako estatuan eragin handia duena eta kanpoan ere Euskal Herria kokatua dagoena, gaur egun euskeraz itzultzearen aldeko apostu egiten du, baina hasiera batean ez zuelako ikusten aukerarik, ez zuen egiten. Orduan adibidez, liburu hau euskeraz argitaratu zuen txalaparta. Eta beti batera ez, Ola Osterren kristalezko hiriaren bertsio grafikoa ere argitaratu zuen. Beraz, txalapartak bertako lana, euskerazko bertako lana argitaratu aurretik egin zuen euskerara komikiak argitaratzeko lan hori. Beraz, Euskal Herriko irakurleak ere komikira gerturatzeko lan hori egin zuen. Eta bide horretatik segitu du azken urteetan, baite Gurrutxagaren lana abiak ekarri du komikira, abiak antzerki bat da, Deiagu Panpin laborategiak egitako antzerki bat, komikira bihurtuta. Estetika beste bat da, baite Gurrutxagaren estetikaren bidetik, ikaragarri polita, kasu hontan ere, besteak ere ikaragarri polita, baina ikusteko zebateko aukera dauden, oso aukera ilustrazio ikuspegitik eta komikiaren ikuspegitik gaur egun Euskal Komikiak hainbat aukera dituela denak oso interesgarriak. Kasu hontan komiki intimoagoa da, honi adibidez
etiketa eman diote eta nik uste dut asmatu dutela, novela grafikoa izan beharrean poema grafikoa dela. Esan izan da, eta nik uste dut egia da, baduela poetikotasunetik gehiago, agian ez narrazio poetikotik baino. Eta pixkat argitaletxe literarioek hartu duten bide honek lagundu du nolabait ikusgarri egiten komikia. Egia da, beste hainbat formatutan badagoela komikia, beste arte batzuek ere egin dutela komikia argitaratzearen alde, baina argitaletxe literario zabalkunde ohikoa duten argitaletxe literarioek komikiaren alde egiteak egin du nolabait loraldi ikusgarritasun hori eta beraz guk loraldi modura sentitzea. Elkarte sozial asko egin dute komikiaren alde, batzuetan komikia nolabait eratzen duelako beraiek landu nahi duten gaia. Adibidez, Durango 1926 elkarteak, Udaberri elkarterrena komikia gitaratu zuen, Durangoko bombartaketa zaritzeko. Komiki horretan horretaz zaritzen da, adibidez hori eskolarako oso komikia proposa da, historioaren gatik eta bar, eta gainera ez, hori damasiko horren inguruan aritzeko. Mikel Orbegozo, kaso horretan Mikel Orbegozoren komikiak atera zituen atera minek, presoen inguruko kulturlanak argitaratzen dituen argitaletxea. Ez horren, pixkat, kasu honetan, bere burua irudikatzen du komikia da kartzelatik ateratzeko modu bat, esan dezagun. Gero esaten dute komikia osoa proposa dela kartzela irudikatzeko, sakrixut bezala, sakrixut dago atera ezinik, kasu honetan ez ere, pertsonaia dago atera ezinik bere komiki laukioetatik. Gero, 1512ko historia nafarrokoa ere atera da, Sua Itzani Apiztu Donostiako historiako lan hori ere atera dute, eta bat. Beraz, ikusten dugu, kultura elkarteek nolabait komikiaren entzen dutela, beraiek lantzen duten gai hori kobratzeko. Gauza bera, Maia Estarosek ere ez, ekonomia solidarioaren inguruko batu, hau sarean dago, adibidez, eta bat. Eta azkeneko adaukatzue berriarena, Eidere Ibarre, Nora Barrosok eta Nekane Martiarenak eginda, barruklik, eta da, Aziak proiektuan egitako komiki bat, eta Aziak proiektua da, Oiartzu aldean da bat, hezkuntzaren inguruan egin duten proiektu bat, laborazioekin eta bat. Oban ikusten duguna da, gaur egun elkarte sozialek horren alde egiten dutela. Eta kultura elkartek ere egin dutela nabarmen komikiaren alde, egin daude batzuk, besterik ez, argiak egin du, jokatxo gale egiten hortan, eta azken urtean atera du altzaporru, baratzaren inguruko komikia, beraz argiak segitzen du esan bezala hoiko markadatik aurre egunera arte komikiaren aldeko lan hori egiten, eta gero atera dira oso komiki interesgarriak Aresti biografikoa, pentsatzen dut ezagutuko duzuela, da Arestiren biografia, grafiko horrekin, oso estetikoki ikaragarri eta gero adibidez hau ere eskolarako, galdera Arestiri buruz hitz egiteko oso proposa, gainera poemak ditu ere, ez du bakarrik historia kontatzen du galdera Arestiren biografia, gainera dokumentatu dago eta oskondo dago, baina gainera batzutan poema batzuk ere sartzen ditu eta poemen irakurketa grafiko bat ere egiten du, ez beraz, bi gauzak lantzeko balio du. Eta esan bezala aipatu duguna, nork Xabi Baiak eta Patxi Baiak egindako komikia, kasu honetan ez, pertsonaia gehienak dira parodian oinarritzen den komiki bat da, nork hildu Andoni Egaña du atzean, Andoni Egaña hinda, eta beraz, thriller bat, horren moduko historia da, eta daude hainbat pertsonaia eta hainbat ikertzaileek landu nahi dutenak, nahi duten nork hilduen Andoni Egaña. Eta denbora duten agertzen dira, euskal kultura bisualean ezagunak zaizkigun pertsonaia. Denbora guztian da hori, orduan, oso ondo josita dagoen historia bat da, eta gainera oso ondo bazkatuta dago gure kultura bisualean ze pertsonaia ezagutzen ditugu. Berealako leheneko golpean ezagutzen ditugulako. Zentortan, komunitate bisuala eraikitzeko oso ariketa polita da, eta hau ere ez, modu zatika edo zati batzuk ere lantzeko aproposara. Eta, bukatzeko literatura eta komunikitzaren artean egon den bide bat gidoegileak izan dira, Larogeiko markadan, Angel Ertxundi, Xaber Quintana, Jose Muñoz, Joseba Sarrean Dia, eta hainbat ibili ziren gidoegile,
Laurogeita hamarreko hamarkadan ere Karkaitz Gano, Dorta Jimenez, Jon Juarez eta Kirmen Uribe ibili ziren gidoigile. Kirmen Uribe kapitalatu zuen lehenengo lana komiki bat izan zen, gidoigile modura. Eta 2000ko hamarkadatik aurrera, hainbat eta hainbat lagun aipatu dugunak ere, Doi Etxarte, Xabi Paia, Unai Iturriaga, Ibantzaldua, Rogarte, Eider Rodríguez eta beste ibili dira gidoigile. Eta gero eta gehiago dira komikiaren eta gidoigileen arteko harremanak. Bai, eta bukatzeko ahalik eta modu motxenean esango dut, azkeneko urteetan batez ere gertatu da aipatu duguna komiki liburuaren aldeko joera hori, eta beraz ikusgarriago eginda komikia, baina batez ere eta hori garrantzitsuena eginda komikiaren esparrua saretu da. Batez ere euskarazko ikuspegi horretatik komikiaren esparrua saretu egin da. Komikiaren zabalkunderako guneak sortu dira, sobre argitaletxea sortu zen 2000 urtean, gazteleraz eta euskeraz argitaratzen zuena, beraz euskeraz ere bidea egin zuen, Astiberri, esan bezala, bidea egin zuen 2001 urtetik aurrera, baina azken aldian egin du apostu handia euskarazko lanak itzultzeko, ez, Horrokatu Ezimurrak, eta Paco Rocarena, izan duena, ez, Oihartzun handia, pelikula ere badagoena, komiki, hau ere klasean antzeko oso aproposa da baiarekatik gehi komikiera batik, etxea ere, hau ere klasean antzeko azkenekoa da, itzulpena, Paco Rocarena, oso aproposa da. Orduan, itzulpenen alde egin du Astiberrik eta horrek ere ekarri du nolabait ikusgarritasun bat. Astiberri bada argitaletxe bat, komiki argitaletxeak sekulako eragina duena eta edapen handia duena. Orduan horrek egin du horren alde. Esan bezala, Xabiroi aldizkaria sortu zen eta Xabiroi aldizkaria izan da oso garantzitsua sareak sortzeko, organizano lan handia egin du eta komikigile ezberdinen arteko sareak sortu ditu, baita Astiberrirekin ere. Sortu zen 2009 urtean, Brooklyn aldizkaria arte ederretako fakultatean, beraz duela gutxi, baina ikusten dugu ez, Euskal Herriko Unibertsitateko arte ederretako fakultatean 2009an sortuko da lehenengo aldiz aldizkari bat komikiaren alde, eta horre euskerak du leku nabarmen bat, bai sortuntzan eta bai komikiari buruzko kritikan. Sortu da 2014an komikigunea deituriko gune bat Donostian, baina gai honen inguruan interesa bat hori da gunetik proposena, Koldo Mitxelena kultur guneari lotuta, ondoan dagoena, eta dokumentazio eta ikerketa gune bat, eta euskerazko komikigintza bereziki biltzeko alegin bat dago. Beraz, gainera benetan laguntzen dizute bertakoek, eta gainera gauza fotokopiatzeko eta irakurtzeko aukera badago. Eta Paparrean, hori azkeneko aldian sortu dena, Paparrean komiki jardunaldi batzuk dira, Mikel Begoñak eta beste batzuk ere sustatuta Bildu aldean, eta euskerazko komikigintzan arreta jartzen dutena. Eta ikusten dugu, azkeneko 5 urteetan, euskal komikiaren ingurua saretzeko lan bat egin dela, eta hori horregatik guretzako da ikusgarriago lan hori. Eta baita ere lehiaketetan, azkeneko urteetan, bakarrik euskerazko lehiaketak sortu dira, Galtza komiki lehiaketa, Hortzada Rekalde komiki lehiaketa, Paparrean komiki lehiaketa, bakarrik euskarazko komikia saritzen dutena. Beraz, ikusten dugu badagoela aldaketa bat, eta badagoela komikiaren aldeko eta informazio guztia bi esker eta zerbait bali baduzue galdetu, hor daukazue imeina, gai jakin baten inguruan zerbait zehatzen nahi baduzue, edo klasean gai baldatu nahi baduzue, eta komikia galdetu gota da. Eta gero musika zuen intereserako zerbait. Hori galderari, oarri, nik hauen lehenengo lesioak izan dudana da, historia bat badagoela, hori garran ez dut guztia hartzen duena, iristen da, gaur arte. Eta aldiz, nire impresio biografia nire bizitzan, ez daukat ari horren jarraitasunaren bizitzan. Nik portu batzuk bizitzan ditut, urte batez, urte pare batez, gero utxune handi bat, eta gero berri nabartzen zen berrio beste zerbait, jarraitu izan den, gure berri izan da, eta Nikola garain nola baita esateko oparoak, igual dauzkat 1990 gari bat,
eta orain dela gutxi berriak sortu direna. Beste guztia dira jarraialdi txiki batzuk, salbuespenezkoak, pinpalan tiki edo hasi eta bukatu egiten zirenak, eta gero ez dakatzik ari bat gaur, hemen kaso lago ari bat hori dituzten gehiago Nikola bizitzan. Komikiak badituela bere gune oso eta herri kulturari oso lotua egon denez oso batzutan herri batzuetan garatzen zen sorkuntza zela. Luther kolektiboak 40 urte ditu eta Ondarrun esaten baduzu, Ondarrun oso presente dago eta ari bizitu dute. Donostitik ez dugu segitu. Horrek ez du esan nahi egon ez denik. Egia da komikiaren agian oso lokala izan dela momentu batzutan eta horregatik izan dugula gure buruaren berri, baina nire ari bat, horri batean egia da eten askorekin, eta batez ere falta izan zaiguna da edapenerako baditu oztopo horiak. Herriko dinamikak izatik direlako gehien bat. Eta horban oso politizaleen esparrura mugatzen direlako. Zaki beste... Zer ez du behar dut iruditzen zaizkura? Ez. Alde ari bat badagoela, bere percepzioa ez dela izan ari batena, baizik eta momentu jakin batzutan, momentu batzuka, nik izan dut hori, ezautu izan dut hori, baina bukatu egiten ziren, eta gero gutxi duze batzuk, eta garrilo sortzen zen beste bat, indarratzen zu, eta garrilo sortzen zen. Nik hori lotzen dut asko, gure kultura oso liburuaren kultura da. Beste kultur batzuk ez dira inbeste. Gure kultura, nahiz eta oso aguzkoa izan, baina gero bali bagoaz prentxara eta bar, kenuta bertxolaren izan, bali bagoaz prentxara eta bar, ikusgarritasuna hartzen du liburuak. Dira liburu kritika. Gaur egun prentxan komikien inguruan kritikak badago, baina noiz hasi dira egiten komikien inguru kritikak, liburu formatuan agertu direnean. Beste leku batzuetan eta beste kultur batzuetan kultur kritikak kritikatzen ditu, askoz gehiago kontzertuak, errezitaliak, plazetako kultur kritikak, komikia, ez denean ere liburu formatuan ez dela. Nik uste guk ere galtzen dugula jarraikortasun hori liburuari buruz askoz gehiago liburu formatuan dagoenari buruz askoz gehiago hitz egiten zaigulako eta horren inguruan badugu esan dezagun ari bat agian beste proiektu batzu egin bat. Komiki irakurle kopuru bat badagoela datako zenbaki bat moduan. Komiki orokorra euskara. Euskara ez. Egia da, badagoena da, Xabiroi banatze egiten duen amitaren. Xabiroi gutxi gora bera zentratzen dituen aldeak, garaiaren arabera bilatu gora dira. Orduan, ez dakiguna da, horrek banatzen direlako esporetan, eta bat, ez dakigu, eta ez dago publiko zenbat diren. Literaturakoak gutxi bali badira, komikikoak ere, baina agian portzentajean antzeko dira. Espainiako estatuarekin ez Frantziako estatuarekin. Ez Frantziako estatuan komiki kultura eta komiki irakurle asko gehiago daude. Espainiako estatuaren antzeko portzentaje izango da komiki irakurle egiten bali badugu hiztun eta